any, eh? Oso ondo! Oso ondo! Hola. Furra, abesti, ederra! Ta, benetan tanke bat topatu zuela zuen kafesnean? Zelako kafesnia hartu zuen, eh? Normala, kristoneko energiarekin igozareteta olara gaurkoan, eh? Ze modu joan da, pozik? Bai. Ta, esan diate lonja batean entzaiatu zuela, eta ja, zenukatela pixkat, ez, ba, taula gainean esperientzia, ez da? Bai. Bai, eta gaurkoa esperientzi positiboa izan da? Bai. Pozik? Bai. Ba, gure, bai, pozik, ez da?